Eta gaur elkarrizketaren tartean Itziar Idiazabal daukagu gurekin, Euskal Filologiako katedraduna, UNESCO etxeko zuzendari orde, oker ez baldin bagaude, eta UNESCO katedrako, arduraduna ere bai, ezta? Gabon eta eskerrik asko gurekin jauta ditik. Zorregatik. Eta, nun baitetik azteko, UNESCO ikusten dugu mundu oso erakunde handi eta hainbat gauza eta zarduatuta, baina gero ikusi dugu askotan ere gure hizkuntzaz eta hurbileko kontuekin ere ari dela lanean. Nola uztartzen dira eta zein da hain justu ere Euskal Herritik mundura eramaten dena? UNESCO etxean, orain bertan ez naiz lehendakari orde, orain arte izan naiz, baina kide ba naiz eta nolabait urte asko daramatzat. Eta UNESCO etxearen kezkak dira, UNESCOko beste kezka guztien ordezkapen edo egiten dutenak, giza eskubideak eta ondare inmateriala eta materiala eta bakea eta ingurua eta horrela. Baina, ja bada, 15 bat urte, 1996an hasi zen proiektu bat hizkuntzen inguruan. Proiektu garrantzitsua izan zen hori, azken batean, UNESCOk ordura arte nolabait gauza gutxi esan baizuen hizkuntzei buruz. Bestelako ondareak bai, baina hizkuntzak beti sortzen dituzte gatazkak, nolabait estatuen ordezkoak baitira UNESCO biltzen direnak eta orduan estatu askok hizkuntza asko ez dituzte behar bezala tratatzen. Orduan hizkuntzen egoera aztertu behar baldin bazan, etzen besterik gabe gauza sinplea. Hori aurrera eramateko UNESCO etxeako batzuk lortu genuen nolabait Eusko Jaurlaritzaren Ardantza lehendakariaren oniritzia eta lehenengo aldiz UNESCO eta Eusko Jaurlaritzaren artean halako akordio memorandum bat sinatu zen eta harri esker lortu zen Eusko Jaurlaritzak proiektu harri diru ematea. Eta gu UNESCO etxeako partaide eta irakasle talde bat, hemengoa, Bartzelonakoa, eta beste lekuetakoa sortu genuen batzorde bat, lan hori aurrera eramateko. Orduan hori 1996an hasi zen, UNESCO etxeako iniziatibaz edo indarrez, eta bertatik bideratu zen. Eta hor lan egin dugu ordutikan Andoni Barreña eta Belen Uranga, eta gero Bartzelonatik Karma Junen, eta beste batzuk. Estia Morrortu, eta horiek izan dira, eta gero batez ere bertako zuzendari zena, orduan, Pol Ortega, eta Bartzelonatik, UNESCO Kataluniatik, Felix Martí. Orduan, hemendik, bai Jon Arrieta lehendakari bezala, gero Ruper Ormaz, bertako taldea, eta gero Parisetik, zuzendari orokor zen Federico Mayor Zaragoza izan zen bultzatzaile eta animatzaile nagusia. Eta lotu zirelako hainbat gauza lortu genuen proiektuari aurrera ematea, orduan argitalpenak eta 10 urte berandu egin ziren, izan ere oso proiektu handia zabala zen, mundu osoko hizkuntzei buruzko egoera aztertu nahi genuen, ez gu bakarrik, oso ambiziosoa den proiektua, baina hala eta guztiz ere nahiko pozik gaude, izan ere harreman asko lortu genituen munduko hainbat lekutako jendearekin, batzutan elkarte instituzio ohore handikoak, Txinako hizkuntzen akademia esate baterako, eta horrela, baina gero baita ere, hizkuntz elkarte o hizkuntz erkidego txikietako ordezkari liderrak nola baita esateko, Amazonetako hizkuntza askorenak, eta orduan oso lan polita eta guretzat originala izan zen hori, eta aukera aparta izan genuen hor lan egiteko. 2005an argitaratu zen liburuaren inglesezko bertsioa, Multilingual Mattersen, gero euskeraz unibertsitatean bertan, hemen, gaztelaniaz Madrilen, frantzesez Lahmatan frantzesez, eta gero errusiraz ere bai. Eta hori ere, aurten berritu zer izan da, denok ere, begirari garena eta hainbat oihartzun sortu duen. Ez da gauza bera, beste, 2000 urtean,
UNESCO, hau ez du UNESCO Parisek argitaratu, hau guk argitaratu dugu, naiz eta UNESCOren eskariz egindako lan bat zen. Baina UNESCO Parisek, nolabait deitzeko, eginduna argitaratu duna izan da beste atlas interaktibo deitzen den hori, interneten dagoen hori, horren azken bertsioa aurten bertan argitaratu da, eta hor, beste modu batetara egindako informazioa aurkitzen dugu gurea baino asko zabalagoa, eta zehatzagoa ere bai, naiz eta gurean badauden gogoetak, hizkuntzalari, soziolinguista eta esperto askoren parte hartzeak, eta bestea berriz da gehiago atlas bat. Zu nahi duzu jakin ez dakize hizkuntza, eta hor begiratzen duzu, eta hor esaten zaizu, mehatxatua edo gutxitua dagoen hizkuntza horren egoera zein den, nongoa den, zenbat hitz egiten duten, eta beste ezaugarri batzuk agertzen dira hor. Sailkapen horretan, badago ez, desagertuta egotetik, desagertzeko zorian, mehatxatua eta horrelakoetan, gurean nun kokatzen da orain bertan, eta... Gurea, eta hor gauza bada arriskuan dago, vulnerable edo uste dut erabiltzen duten hitza dela, orduan arriskuan dagoen hizkuntza bada, eta, klaro, iparraldean begiratzen baduzu, baino gehiago, gertatzen dena da, ikusmira nahiko estatikoa duela baita ere. Esan nahi dut, urtero berritzen da, eta behar bada, urteko egoerari buruzko zerbait ematen dute, baina iruditzen zait horri falta zaiona dela pixka bat ikustea ze bilakaera izan duten hizkuntzazetik. Pentsazazu, gureari begiratzen bazaio, bilakaera da hain zuzen ere ezaugarri eta lan egiteko eta gauza begiratzeko puntu importantea, eta hori ez digu ematen Pariseko edo UNESCOren atlas horrek. Nola nahi ere oso baliabide garrantzitsua eta eskuragarria, eta nik uste dut aberatsa dela, bai. Justu ere, aipatu duzu ez, mundu osoka berra da, oso eremu zabala da. Europara baldin bagatoz kasurako, beti ikusi dugu ez, hor ez dakite referente edo, katalanen bidea edo bintzat inbiriaz, gero beraiek ere badakit bestela ikusten dutela ez, Europan badire hizkuntza txiki asko, estatu hizkuntza direnak, eta beraiek inbesterekin ez daukatela olako onarpen Europar mailakorik. Baina gu nun gaude, katalana pixkat bazter utzita, hor ez dakite galesa edo galegoak edo bretoiak eta hobeto sumatzen dut, baina ez dakit. Askotan parekatu izan da galesarekin. Naiz eta gu baino hiztun gutxiago diren, eta nik uste guk izan dugun bilakaera bezain ona ez duten izan. Badira zenbait ezaugarri haien egoera eta gurean nahiko pareko egiten dituenak. Katalana oso ezberdina da, gallegoa ere bai, alde batetik egoera hobean dago mantzagun gallegoa, guk ditugun ulermen arazoak ez dituztelako, baina gero beste alde batetik badituzte haiek ere hizkuntzaren egoera normalizatua egiten ez duten hainbat arazo, ezta? Eta galesera eta inglesaren artean bestalde alde tipologikoki nahiko ezberdina dira, euskara eta gaztelania edo frantsesa diren bezala. Beraz, alderdi horretatik nahiko parekoa, gero gizartean gizarte industriala da, bietan, nolabait ahalegin handia egin duena, abertzale edo identitate balio handia duen hizkuntza da baita ere. Baina hala eta guztiz ere eta egoera politikoa oso ezberdina izan arren, nik uste dut antzekotasuna bilatzekotan nik uste dut antzekoenak haiekin ditugula. Badira beste hizkuntza batzuk, frisiera eta friulera, eta beste batzuk Europan nolabait herri aberatsetan mantentzen diren hizkuntzak, eta aurrera pauso importanteak ematen ari direnak, baina uste dut gurean gehiago egin dela alor ezberdinetan, ez da batez bereziki hezkuntza, eta hori nolabait ikusgarriena, ez da. Hain justu ere, pentsatzen dut, herri aberatsetan Europa baten kasurako galesen aldea da, beraiek ordezkatuko lituzkena munduko hizkuntza handiena dela ez. Gure esaten zaigunean, euskaraz zertarako, behar bada, iparralderako, espainolak ez du balio edo alderantziz eta mundurako ingelesa daukagu.
baina beraiek hizkuntza ingelesa aldatuzkero, mundu osoan txertatuta leudek. Oraindik ere mentalitate hori guk ustez behintzat hegoaldean edo komunitate autonomoan gaindituta dagoena hizkuntza antzinako munduarekin lotzen dela eta modernotasunerako beste behar dela. Munduan zehar zabalduta dago idei hori? Munduan zehar bai, aurre iritzi hori oso zabaldua dago. Gurean, nola ala gainditu baldin badu horrek ez du esan nahi munduan zehar gainditua dagoenik, ez, hizkuntza gutxituek berarekin daramaten nolabait atzerakoia, nekazaritza, ez dakit, produzio primarioarekin lotua, etxerako dena, baino ez kanporako, aurre iritzi oso importantea da hori, eragin handia duena, eta guk gure lanean ikusi dugu jende asko hori egin zaizion, eta hizkuntza komunitate asko ematen dituzten datuekin, eurek aurre egin behar duten zailtasunetako bat horixe da, hain zuzen ere, ez du balio hizkuntza honek hainbat gauzetarako, orduan derrigorrez bestea behar dugu. Eta horrekin batera bada beste aurre iritzi oso arriskutsua, hau da, guk ere badakigu, batekin bakarrik, nekez lortu ditzakegula nahi ditugun gauza guztiak, ez da, eta behar ditugula beste batzuk. Baina bada beste aurre iritzi bat gure artean hori ere itxuraz gainditua daukaguna alegia elebakarrak dira idealki hiztunik osoenak, hoberenak, hizkuntza ongien menderatzen dutenak. Beraz, ideala nolabait elebakarra izatea da hori izugarri kaltegarria da baita ere. Azken batetan falsua da, gaurko gizartean batez ere gure artean ez dago inor, elebakar denik zerbait baldin bada, edo elebakar baldin bada, arazoa da. Elebakar izatea arazoa da. Baina hori oraindik Espainian eta inglesa hitz egiten den herrialdetan, estatu batuetan esate baterako, eta Inglaterran bertan ere, Erresuma Batuan bertan ere, arazo handia da. Oraindik uste dute bi hitz egiten baituzu nolabait gaitasunak erdibanatu egiten dituzula eta ez dituzula hain ondo egingo. Beraz, ondo benetan hizkuntza erabiltzeko elebakarra behar duzu. Hori izugarrizko aurre iritzi kaltegarria da. Eta hizkuntza gutxituek horri aurre egiten jakin dugun heinean, beste gaitasun batekin sentitzen gera, eta hori erakargarria da edonorentzako, ez da? Eta nik uste dut hori dela saltzeko daukagun, ez dakit, iritzi eta konbikzio garbi bat, ez da? Gurean bada berezitasuna ez daukagula gure hitz etniko bat, ez? Basko etniko, ez bada hizkuntza berak egiten gaituela, eta edonondik etorritare badagoela euskaldun izatea, hori? Bai, gurean etnikotasun horrek ez du asko adierazten, eta batzutan Amerikarrak izaten dira asko erabiltzen dutenak eta galdetzen dutenak, eta aldiz guk beti esan dugu euskaldunak González eta Garziak, ez dakit, en fin, Basagoit eta Agirreak, baina asko zazer euskaldunagoa dauzkagula, ez? Eta orduan, hori uste dut gure ezaugarri bada, etniatasuna garai batean txikitzen bazitzaigun ere gaur egun ez dauke inolako pisurik, nik ez dut uste hemen dagoenik eta alderantziz esango nuke. Abizenak ez du egiten eta ez du adierazten inundikan ere euskalduna edo euskalduna den norbait. Eta hala ere, fenomeno kurioso ere bada ez, garai baten behin bagenekin bat zeudela denasan basko edo Euskal Herriko jende ez euskalduna, baina orain baduzkau euskaldun direnak, baina paperik gabe, ez diegunak herritartasuna aitortzen etorkin batzuk eta... Bai, atzerritar edo etorkinen artean euskara bere lekua egiten ari da, poliki, jakina, bertakoen artean ere poliki egin du, orduan ezin dugu bertakoei baino gehiago eskatu, baina nik uste dut aukera dauden heinean eta aurretan eta eskoletan eta izugarrizko emaitza interesgarriak ari gara lortzen. Egin dugu endala gutxi segurako aurretorkinak, badakigu seguran jende guztiak egiten du euskeraz eta oso erraza da euskera han entzutea eta beraz ikastea. Baina gainera ikasten dute arin
eta ez da derrigorrez 2 edo 3 urtekoa izan, behar 8 eta 10 urteko umeek ikasi dute euskeraz primeran. Eta adinekoak ere, aurrera egiten duten heinean, inor ez da damutzen. Horren datuak ere badauzkago. Zerbait egin duen guztiak, sekulako harrotasunez adierazten du, eta hori uste dut asko baloratu behar dugun zerbait dela. Euskararen alde edo euskara ikasteko atzerritarrak naiz bertakoak egiten duen hori, egiten duen gutxi edo asko hori baloratzea eta kontuan izatea uste dut ikasi behar dugun zerbait dela. Azken batean hizkuntza ez da behin ikasten, orduan erabat, beti ari gara ikasten, beraz, mailak daude eta mailak onartu behar dira eta maile ikaso inbertzaile, ez da, orduan. Hori bai, eta uste dut bestalde batetik etorkinen inguruan, zenbait lekutan arazo bezala ikus daiteke eta normala da, zetik, beste batzuk, eta lehenengo ikasi nahi dutena hizkuntza handia da, hizkuntza nagusia da, baina beste alde batetik hizkuntza gutxiarekin lotura hori ezartzen den heinean, hizkuntza txikiarentzat, nik uste dut oso baliagarriak eta lagungarria direla, guretzako arriskua ez dira etorkinak dakartzaten hizkuntza txikiak, guretzako arriskua handiena edo gurea ez erabiltzeko aitzaki handiena edo ematen diguna beste hizkuntza handia dira. Orduan elkartasun edo solidaritate harremanak errazagoak egiten dira hain zuzen ere etorkinekin eta haiek dituzten hizkuntza txiki edo gutxitu horiekin, ez hizkuntza aldu guztidunekin datozenekin baino. UNESCO askotan lotzen da ondarearekin eta ondarea berehala piramideekin eta antzekoekin. Eta azken urteetan egin du bidea ez ondare ez material dituenak, azken asteotan ikusi ditugu batzuk hor flamenkoa eta iritsi zitzaigun oihartzunen bat bertsolaritza bera ere, horren bueltan ote dabilen, eta ez dakit euskara, ez dakit hizkuntza guztiak ere hor sartzen diren, zer da, edo nola definitu edo nola hartzen da gaur egun ondare ez material hori? Ondare ez materiala gauza berdin asko sartzen dira hor, eta lehenengoa nagusiki hizkuntza dira, jakina, zerbait baldin bada ondarea hizkuntza da. Baina badirudi hori onartua dagoen zerbait dela, orduan hizkuntza bakoitza ondare instituzionalki eta izendapenarekin egin beharrean, nik uste dut UNESCOn azken 10 bat urte hauetan egiten ari direla aurrera pausoak. Lehen aipatu dugun atlasa da, gero zuzendari orokor guztiak egin dituzten deklarazioak, hain zuzen ere, ondala 10 bat egun hemen izan zen UNESCOko zuzendari nagusi berria, Irina Kopova, hori bulgariarra berez, UNESCO etxearen 20. urte urrena ospatzen eta Bilbo UNESCO saria ematera etorri zen, nolabait berria, oraindikan Espainian, Galizian eta hemen bakarrik egon da, eta bera hizkuntzen alorrontan oso interesatua agertu zen, eta berak esan zuen UNESCOk hizkuntza aniztasun, hizkuntza gutxituen alor horri kasu handia egiteko asmoa zeukala, hori esan zuen berak hementxe Bilbon joan dan abenduaren 10ean hemen egon zenean. Oain, ze beste alor izan ditezke interesgarriak eta, UNESCO etxeat aspalditik hitz egin dugu, hain zuzen ere, bertsolaritza hortan ea sartu diteken edo hori bideratzeko pausoren bat egiten eta momentu honetan egia esan ez dakit gauzak zertan dauden, baina bai aspaldiko asmoa da, Pol Ortega zenean eta orain Mikel Macisidorrekin ere aipatu dugu hori eta bertsolari elkartekoek ere badakit hortan ari direla eta nik uste dut oso proiektu interesgarria eta oso agerikoa litzatekela, zetik festa bat, ez dakiz herritako festa
ondaren bat ez material bezala onartzen balin badute, bertsolaritzak eta gainera gurean daukan indarrarekin eta hizkuntza gutxitu batena izanik, baldintza guztiak ditu, nolabait ondo ikusia eta baloratua izateko, baina ez dakit pausoak ez dira beti errez ematen, eta oraintxe ezin dizut esan zartan dauden, baina badakit, guk aspalditik daukagula hor, eta guk, eta beste jende askok ere bai, pentsatzen dut, zeatik agerikoa da. Eta ere, ez dakit ondaren kontzeptu hori garai baten okerrezpena hor abusin beletik sortu zen, urte egin zenean, nola zain du piramideak eta mundu osoaren ondare zela, ez Egiptorena bakarrik, baina horrek ere gero ekarri du pentsatzen dut, turistikoki hori hartzun badauka, nola ez, ekonomikoki inpakto eta eragin handia dauka, eta pentsatzen dut, presioak eta eragongo direla, ez, herrialde bakoitzak bere alik eta ondare gehien sartu nahi, eta olako gauzak. Bai, nik ezin dizut esan, ze presio eta ze kontu dagoen onartzen diren horietako bakoitzaren atzean, ez? Badakit, kosta iten dela, eta hemen, UNESCO etxeatik gure apurra jarri genuen, nolabait, Bizkaiko zubia edo Puente Kolgantea onartua izan zedin, eta Urdaibaikoa, eta gauza horietan beti egon gera horratzean, ezta? Baina bai, nik hizkuntza alorrean egiten dut batez ere lan, eta hor dakit ze lanak ematen dituen UNESCOk badu izena eta badu prestigioa, eta bere onespena izatea ondo etortzen da gauza askotarako, ez da? Baina lana norberak egin behar du, egin da ez dizut ematen, zer. Beraz, eta amaitzeko gure hortxe arriskoan dagoen, baina ez desagertzeko zorian dauden multzen behintzatez, eta etorkizuna dutenen multzo horretan sartzen da, edo 1 urte barru ez da Euskaren arrastorik sumatzen? Nik ez dakit, nik uste dut, gauza horiek ez dakit, profeziak botatzen ez dakit. Baina esango nuke orain azken urteetan aurrera egin baldin bada, orain atzera hasteko arrazoirik ez dagoela. Egia da, erronka ezberdina dauzkagula orain, eta orain dela 20 edo 30 urte, baina erronkai aurre egin behar zai, eta erronkak dira, nik uste dut, bizitzeko eta aurre egiteko dauzkagun gauzarik interesgarrienak, bestela azpartuko ginak, ez da. Badago bai, erronkaren dik ere aurrera egiteko guri denbora joan zaigu, Itziar Idiazabal, eskerrik asko gurekin egotea daiteke. Zorreatek eta nahi zuten arte.